Mikel Mancisidor bilbotarra Ararteko berria izango da EAJak, PSEek eta PPrekin akordioa egin baitute. Ekainean Manu Lezeartuak kargua utzi zuen eta pasaden astean Alderdi Jeltzaleak eta Sozialistak Mancisidorren hautagaitza aurkeztu zuten. Eusko Legebiltzarraren 3 bostenen babesa behar izan dute, hau da, oposizioko talde batekin adostu behar zuten, eta Alderdi Popularra izan da hautagaitza onartu izan duena. Bizkaian zein Gipuzkoan angularen arrantza debekatu dute ofizialki. 2025-2026rako aurreikusita zegoen kanpaina bertan behera gelditu da espeziaren egoera kritikoa ezagutuz. Horretaz gain, neurri berriak hartuko dira angularen kontserbazioa bermatzeko. Angel Lertxundik ibilbide saria jasoko du datorren azaroaren 22an Irungo Kontserbatorioan. Hainbat generoetan jardun izan den idazlea izanik, haren ibilbide sendoa omenduko dute 40. Irun literatura sarietan. Carlos Linazazororen Bazter utzietan eta Garazi Kamioren Moebius ertzak lehiaketaren beste 2 saridunak izan dira. Gabon guztioi eta ongi etorri Urriako 31ko albistegira. 100 pertsona mobilizatu dira ostegun honetan Iruñean Bito Kiles ultra agitatzailea bizitaren aurka protesta egiteko. Azkenean, Bito Kilesek ekitaldia ez duen egin arren, 10 bat espainol eta talde antifasistak kanpusean agertu dira. Espainiako poliziak manifestari antifasisten aurka kargatu du eta 2 atxilotu egon dira. Haien askatasuna eskatzeko protesta egin dute arratsaldean Iruñean. Tentsio eta karga polizialak Iruñean Bito Kilesen bizita bertan behera geratu ostean. Iruñeak tentsioz eta protestaz betetako arratsaldea bizi zuen ostegunean. Bito Kiles ultra agitatzaileak Nafarroako Opus Dei Unibertsitateko kanpusean ekitaldia egingo zuela iragarri ondoren. Ekitaldia bertan behera geratu zen azkenean, unibertsitateak ez baitzion baimenik eman bere jarduera gauzatzeko. Hainbat talde antifasistek Iruñean elkarretaratzea deitu zuten Kilesen presentzia eragozteko. Haren bisita provokatibotzat jo baitzuten. Deialdiak dozenaka lagun bildu zituen Iturrama auzoan eta unibertsitateko kampusaren inguruan. Faxismoaren aurkako oihuen eta polizia indar handi baten artean igaro zen protesta. Arratsaldeak aurrera egina ahala, Espainiako poliziak tentsio eta kargauneak izan zituen, eta manifestariak sakabanatzen saiatu ziren. Zenbait hedabidek argitaratutako informazioaren arabera, gutxienez 2 pertsona atxilotu zituzten. Kilesek berak iragarri zuen bere ekitaldia bertan behera utzi zuela sare sozialetan, segurtasun arrazoiak argudiatuta. Deialdia egin zuten kolektiboek garaipen herrikoitzat jo zuten jardunaldia, eta nabarmendu zuten mobilizazio antifasistak lortu zuela agitatzailea hirian egotea eragoztea. Egun amaitzeko, polizia ugari egon zen Iturraman, gauer arte, eta manifestariek errepresio salaketak jarri zituzten, identifikazioak jasan zituztela eta istiluen aurkako materiala erabili zutela esanez. Atxilotuen askatasuna aldarrikatzeko, protesta egin dute arratsaldean Iruñeko Nabarreria plazan. Joseba Siron Iruñeko alkateak bere aldetik tamalgarritzat jo ditu jaztotako istiluak eta hiriko elkarbizitza balioak aldarrikatu ditu. Adierazi duenez, gertaerek erakusten dute oraindik ere badirela probokatu nahi dutenak eta provokazio horietan erortzen direnak. Kartzelara sartu dituzte Iruñeko Karpa Unibertsitarioan sexu erasoa egin zuten 4 gazteak. 2 dira epaileak egotzi dizkien delituak, bortxaketa eta lapurreta. Kartzelara sartu dituzte Iruñeko Karpa Unibertsitarioan sexu erasoa egin zuten 4 gazteak. Epailearen arabera ihes egiteko arrisku handia eta frogak eskutatzeko aukera dute, eta beraz diru bermerik gabe espetxeratuak izan dira. Izan ere 2 dira egotzi dizkien delituak, bortxaketa eta lapurreta.
Gainera, 4 atxilotuetako batek aurrekariak ditu beste delitu batzuengatik. Gertatutakoa salatu eta gaitzesteko elkarretaratze isila egin du Iruñeko udalak. Horretara dozenaka herritar eta agintari hurbildu dira, biktimari babesa eta elkartasuna adieraztera. Bertan egonda Begoña Alfaro lehendakari ordea eta adierazi du orain biktimaren borondatea errespetatu behar dela eta Nafarroako gobernuak hori egingo duela. Horrekin bat egin du Saloa Basabe Iruñeko udaleko berdintasun zinegotziak, nabarmenduz bere pribatutasuna eta babesa hiriaren erdigunean daudela. Lunes Lila elkarteko kideek agerraldian ohartarazi dute Karpa unibertsitarioan gertatzen den guztia udalaren erantzukizuna ere badela. Datorren astelenerako hitzordua deitu du Jakitea elkarteak. Lehen aldiz euskal sukaldaritza tradizionalaren topaketa egingo da Saran, Lurberri gelan. Sukaldariak, ekoizleak, asleak, kazetariak, agronomoak edota sukaldaritza irakasleak bilduko dira goizeko 10:00 aurrera. 3 mahai inguru antolatu dituzte euskal gastronomia tradizionalaren alde jardun tokian tokiko produktua ezagutarazi eta produktoreak sustatzea xede hartuta. Euskal sukaldaritza tradizionalaren aurreneko topaketa antolatu du Jakitea elkarteak Saran, azaroaren 3an. Euskal ekoizle txikien eta mugaz gaindin lan egiten duten sukaldarien produktuez gozatzeko aukera izango da astelehen goizean Sarako Lurberri gelan. Hitzaldiak eta mahai inguruak antolatu dituzte. Bertako produktu eta sukaldariez arituko dira lehenengo, gero ekoizle sukaldari eta ostalaritzaren arteko harremanez hausnartuko dute, eta azkenik betiko sukaldaritza izango dute hizpide, egoera eta etorkizuna hitz egingo dute. Topaketa hauetan bestalde etxe euskal produktuez hornitzeko aukera izango da bertan antolatutako merkatu txikian, goizeko 10:00 3:30 arte. Gaur-gaurkoz 40 bazkide biltzen ditu Jakitea elkarteak, gipuzkoarrak denak, baina Euskal Herriko beste eskualdeetako profesionalekin harremanak garatzen dituzte, mugaz gaindi elkartzeko eta tokian tokiko produktuak eta errezetak hobeto ezagutzeko. Azken urte hauetan Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Zuberoako profesionalekin ere elkartzen hasiak dira. Euskal gastronomia tradizionalaren alde jardun tokian tokiko produktua ezagutarazi eta produktoreak sustatza xede hartuta sortu zen elkarta 2009an. Bada astelehenean Saran helburu berarekin sukaldari, ekoizle eta kazetari gastronomikoak batuko ditu euskal sukaldaritza tradizionalaren lehenengo topaketan. Herritar orori animatzeko eta bertaratzeko deia luzatu diote. Bernardo Atzaga idazleak Enarak izeneko eleberria aurkeztu du gaur Bilbon. Xabi Alo izan da bertan. Bilboko Arte Eder Museo honetan aurkeztu du Bernardo Atzagak bere azken novela, Enarak izeneko novela aurkeztu du esan bezala. 4 pertsonaiez osatuta dago eta iragarri duenez urtainen heriotzean hasten da. Bilboko Arte Eder Museoko pinturek letrei utzi diete lekua Bernardo Atzagak Enarak eleberria aurkez dezan. Nobelako narratzaileak Arroa Goia inguruko mendiak poliberdeak direla dio. Hemen azaltzen dan mundua, gure mundua da, baina kontatua dago mundu horren etsaien aldetik. Aurkezpenean Atzagak azaldu duenez, 4 narratzailek josten dute eleberria, naiz eta ahots nagusia batek eramaten duen. Personaiak benetan esan dezakete nahi duten guztia, ze ez diak izatearrak, ez diak gubezelakoak, ez diak beak esateguen bezala izaki materialak. Beak dira izaki inmaterialak. Eta izaki inmaterial horien artean batzuk izugarri, esango nuke, gaiztoak dira. Izugarri gaiztoak dira, eta hitz egiten dute oso itxusi. Eta esaten dituzte nik sekula nerez, ni banitz narradorea, esango ez nituzkeen gauzak. Urtain zenaren hiletan abiatzen da Enarak eleberria, eta narratzaileen artean Atzagak aurreratu du urtain gorrotatzen duen gizona dagoela, baita urtain maite duena ere. Novelan uste dut nahiko naiz eta dana behar da, dena egon ibai berean, baina hasieran da urtaini buruzkoa. Gero urtain gorrotatzen duen horrekin hor bihurtzen da
suspense moduko, zea bat, egiten dut aldi berean suspensea eta aldi berean burlo suspenseari, uste dut. Azkenean bihurtzen da artista novela bat. Eleberri honek Atxagaren klasiko ere bihurtu nahi du Bi anai, Obabakoak edota behi euskaldu baten memoriak bezala. Gaurtik aurrera Super Charlie filma ikusgai izango da Euskal Autonomia Erkidegoko aretoetan. Zinema euskaraz ekimenari esker abenturazko historia hau euskaraz gozatzeko aukera izango dugu. Barkatu, ama etxera datorra nahiatxo berriarekin! Tori! Super Charlie filma urriaren 31-tik aurrera egongo da ikusgai Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako areto desberdinetan. Adin guztientzat zuzendutako film suediar hau euskarara bikoiztuta ikusteko aukera izango dugu, Zinema Euskaraz programari esker. Ikus ditzagun zure superbotereak! Izotza bota, laserra, indarra, deformazioa... Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako programa honek Euskal Herritarrei euskaraz bikoiztutako filmak eskaintzen dizkie, zinemagintzan euskararen hedapena sustatzeko helburuarekin. Bizitza osoa daramat benetako aurkari baten zain. Marrazki bizidunen bitartez, filmean Willyren 10 urteko mutikoaren historia kontatzen dute. Bere ametsa superheroi bihurtzea da eta kriminalak akabatzea. Baina hori zapuztuta ikusten du bere anaia txikia Charlie jaiotzen denean. Arreta guztia bere ganatzeaz gain, Willyk bere anaiak superbotereak dituela deskubrituko du. Baina, zer naiz ni honetan guztian? Gaur gauean gau beltza ospatuko da Euskal Herrian. Euskal kulturan sustraituriko jaia da eta zenbait ohitura gaurkotu edota berreskuratu dira. Hainbat herritan indarra eman diote ospakizunari Euskal Herriko balio, eduki eta euskal kultura zen garai berrietara egokituta. Jaime Altuna antropologarekin batu da Udane Arbeo berriemailea. Kalabazen berpizteari eta jaiaren xehetasunei buruz hitz egin dute. Ordu aldaketarekin batera goiz iluntzen du aldi honi hasiera ematen dio Euskal Herrian hain justu arimen gauak edota gau beltzak. Gerrituez eta jai honen sustraiez solasteko Jaime Altuna adituarekin batu gara Hondarribian. Gaur egun gau beltza edo arimen gaua izendapenakin ezagutzen duguna berez, esan dezagun festa edo ospakizun berria dala, baina bere oinarrian dituen elementuak eta festa oinarritzeko moduan baditu nolabait sustrai oso aintzinekoak. Europa osoan zehar aintzinatik garai hontan ospatzen ziren erritu ezberdinak erlazioa dutenak alde batetik naturaren zikloarekin, justo orain gauden garaian nolabait iluntasuna gerozta handiago da, ja badator negua, iluntasuna, lurrak neguan ez du ematen apenas fruiturik, orduan bada, pixkat etxean sartzeko garaia da, orduan nolabait ziren errituak pixkat hori ospatzeko edo hori ikustarazteko. Gero baita ere oinarrian bazegon komunitatea, badia festak nun komunitatea elkartzen da, etxe barruan edo etxez etxe jutearen errondak edo puskabiltzearen ohitura ere festa honekin lotuta dago, dalako ere neguko lehenengo festa nolabait. Eta neguko jaietan puskabiltzearena da oso ezaugarri berezkoa, Gabonetan, Eginauteritan, Santa Ageran, beti puskak biltzen etxez etxe juten da. Orduan, natura, komunitatea eta gero ere heriotza. Ospakizun guzti hauetan, aspalditik heriotzaren ezaugarria edo nolabait, esan dezagun ospakizuna ere badago. Nolabait, sinismena zen garai hontan
hildakoak etxera bueltatzen zirela, edo arimak edo etxera bueltatzen ziren, eta toki askotan ere, dauzkagu testigantzak, afaltzeko edo bazkaltzeko orduan plater bat prestatzen zitzaien janariekin urte hortan hildakoei. Egia da ere, etxeko hildakoa bueltatzen ziren bezala ere, bazan edo sinismena bazan, arima txarrak edo espiritu txarrak edo olako espirituak ere itzultzen ziala. Eta orduan bazan arrisku hori ere bazegon, pixkat, adia egunak kontu zibiltzeko, eta orduan ezaugarri guzti horiek hartuta, modu ezberdinetan ospatu izan da hau, erlijio katolikoak ere bereganatu zuen, eta orduan Domus Santu edo difuntoen eguna eta garai hontan ospatzen zuen. Eta gu badakigu, behintzat jaso ditugun testigantzagatik, 20. mendean zehar edo 20. mendera arte aurrek eta egiten zutela. Euskal Herriko toki askotan jaso dugu, hartzen zituztela kalabazak edo argiak edo ustu, kandela bat jarri eta toki ilunetan ibiltzen ziela izkutua izutzen edo pixka sustuak ematen pasatzen zirenei. Orduan, elementu guzti horiekin gaur egun gaubeltza arimen gaua nolabait ospatzen edo hasi gera edo esan dezagun interpretatu, antolatzen, berpiztu degula jaia. Euskal kultura sustraituriko jaia da, eta zenbait ohitura gaurkotu edota berreskuratu egin dira. Garai hontan egiten zuten, alde batetik kalabaza garai hontan daudelako baratzetan, orduan ez dauka zentzurik hau egitea beste garai batean, baina baita ere iluntasuna aprobetxatuz. Eta segurazki, erritu hauen desagerpenaren arrazoi importante bat hori izan zen. Farolak eta zabaltzen hasi zirenen jatzaukan zentzurik jartzea kalabaza bat bide bazterrean, ja argia ikusten zano. Gero, esan bezala puskabiltzea da, igual ezagunena da Gabonetan iten dian etxez etxe jutea kantatzen eta etxekoek eskaintzen dute janaria edo batzuetan bertan jateko eta beste batzuetan janari arrautzak edo txerrikiak edo eskaintzen dute gero herriko gazteak etxez etxe juten diana bazkaria edo afari bat egitea. Badakigu garai hontan ere olakoak asko egiten ziala eta gaur egun arte iritsi dira batzuk ez justo urriaren 31, baina bai azaroaren batean, Nafarroan, Etxauri barrean, Etxauri eta Bidaurreta eta herri horietan oraindikan egiten dituzte herriko haurrak elkartzen dira eguardian, azaroaren batean, eta juten dira etxez etxe, eskatzen fruitu lehorra, goxokiak, orduan juten dira etxe atari batea, eta herriaren arabera aldatzen da, esaten dutena, baina oihu egiten dute esamolde bat, botatzeko goxokiak, eta orduan etxekoek goxokia botatzen dizkiote, ematen diote. Komunitate egitea da azken finean, etxe guztietatik pasatzea, eta gero aur guzti horiek jasotako janariekin edo goxokiekin bazkari bat egitea herriko elkartean edo dena delakoa, orduan, bazeukan ere ezaugarri hori, eta gero heriotzarena, azkenean oso lotuta dago heriotz errituekin, eta logika du negua dalako ere, lurra interpretatu dezakegu hilda dagoen garaiarekin, Urteak igaro eta berriro kalabazen berpiztea etorri da. Hainbat herritan gau beltzari indarra ematen ari dira Euskal Herriko balio eduki eta euskal kultura zein garai berrietara egokituta. 80. hamarkadan mutriku dakigunez lehen herria hasi zala hori gau beltza edo ospakizunak egiten, Talaixako mamua eta sortu zuten, eta hor, festa hori antolatzen hasi zian. Lekeition ere zerbait antolatu izan dute ja aspalditik, baina gero 2010. hamarkada arte ez da gehiegi ospatu festa. Elgetan arimen gaua ospatzen hasi zian, Oiartzunen ere gau beltza, eta ja 2000
esan dezagun 16-17 aurrera bai hasi da zabaltzen, eta gaur egun egia da herri askotan ospatzen da. Azpimarratuko nuke adibidez Balearrainen oso gaubeltza ospakizun polita antolatzen dute, bertako aurrek gainera protagonismo erabatekoa dute, beraiek erabakitzen dute nola antolatu nahi dute, baina gero inplikatzen dute, herriko helduak ere inplikatzen dituzte, eta ez bakarri Balearraingoa, gonbidatzen dituzte inguruko herritakoak eta juten dira, eta hori da bat herri txiki batekoa, baina herri handiagoetan ere azken urteetan antolatzen dute. Ez dakit, Lezon adibidez duela 2 urte hasi ziren antolatzen, eta lortzen dute herriko elkarte eta entidade pilo bat parte hartzen, Errenderin ere oso ospakizun handia egiten dute. Ipar Euskal Herrian ere, Itsasun duela urte batzu 4-5 urte hasi ziren antolatzen, eta hor ere oso gauza polita egiten dute ere, herriko eskola guztiak implikatuz, Bizkaiko, Araban, Nafarroan, toki askotan ospatzen da, egia esan, guk hasieran duela 10 urte ikerketarekin hasi ginenen, gero urtez urte saiatzen ginen jasotzen eta ikusten, ospatzen ziren jaiak edo sortzen ari ziren edo bersortzen ari ziren jaiak, gaur egun ezinezkoa zaigu, ze toki askotan eta modu, anitzetan ospatzen den kontua da. Ez dago argi noiztik ospatzen den, idatziz dokumentazio gutxiago dena dela aurren jolas gisa hasitzera uste da eta gaur daino. Gaurkoan Monsieur Le Crepen ele bat abestearekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Karneta espaldiatea banintzatik endauketele bat, ilotz bati begikateatzeko nahikoa da bele bat, alputo Juancho seleba baino gauza bat badaki, kiratxadari olatu de Basque Country, bafankulo ETB bat, bafankulo ETB bi, eskaini zeniaten ura, nomela bebi, Espainetan dauzketele bi gure gurasoi eskerrak, zuengatik balitza espaldira bazizun erderak, tau ez da gerra bat, planeta ezberdinen arten, zuena da mundua, nina omarten, kobazulotik jetxitazkeneko kopan orten, nidarko zu berriz morten, zapalduta korten, baten batek esan behar du korten, umeik ez datakeatzen japarken, baserri bat bota berri du epake los kotxes aparken, kostumbrismo pixkate onda beti nere arten, ta hemen kostumbre dana da, nastea zeru talur, nere bigarren lana da, azuztea zure taluren, salada eta baso batur, iten baldin badu zaunka, hizkuntzak igualdu txakurra beti txakur, zipaio son ultrasur, hauek ikurriñakin, jabek ez du txintik esango naiz ta ondotxo jakin, kontuz jeltzalez eskukin emate jezun jaten, besoi gabe geatuko zeata zure alako baten, inok ez dizu esaten, baino gauza bat argi dao, hemen dela geharra toikatu etorritako Babilon no va parar, Babilon nunca paró, ez dau ezer kapitalismotik aratago, akabo, pastilla urdina janta inorez da sentitzen mierdonen esklabo, menos gatibu mas lisabo, aspalditik dakiguta bere izten zein da on aurretik eta zein da on lehenago. Hotzak ez diguzten loik hartzen, argik ez da leiotik sartzen, inok baldak izatik eta zertako gauden ez da bakarrik dantzatu dezaten, zenbat porrot eta zenbat garaipen, beti danik badak da biltzaiden, ez aztu nuntza hauden jartzezean el mikrofono baten atzen, Magina bat inditut baino enitzen hemen sartu lagun berri ikiteko, ta huainen naiz hasiko, zenbat aldiz aituko tenun hartu lasai mutiko, pultzatare pareta eztek belako neroriko, arbola bat horriko, beti gorako erreka, hemen zeinek ez du gustok ordeka, erresago alitzeke ibiliko banitz gordeka, baiaron aprobatut hartzeuek iston beteka, musikalai, zagardotein bezala da biltza gutxita maiz, nik etxartatik aldein det giltzak utzita naiz, oio menda jendek eskatzeuna ta naizta, ez diguten esango zu jakizu dala naita, algoritmo politiko baten eskroletik ezin aldein da, artistila baten papera zein da, ta horratik bang, gibiri bang, gibiri bang, ez die gauza bea santa itzein, nerea da musika falogozentriko landua, ez da zuena bezala kaka transgeniko tantzua, aiba
atzean unen ez da tabu. Gure aldetik bebeka live zutan ikusteko gogoa daukagu. Talentuak iskalita geogeatzean bakarrakea. Zertxorez esan talkarri emaio zuepakea. Desastretik ez gaude urrutik, kanpotik datorrenak baino gehiago kezkatzen hau honek barrutik. Zein da barruti honen jabea, zeinek libratuko labea. Segun eta barrikadako zaldetan zauden, beira zein dauden baren. Make Euskadi great again, alright then. Hotzak ez diguzten loik hartzen, argik ez da leiotik sartzen. Inok baldak izatik eta zertako gauden ez da bakarrik dantzatu dezaten. Zenbat porrot eta zenbat garaipen, beti danik baldak da biltzaiden. Ez aztu nuntzauden jartzen zanen mikrofono baten atzen agen. Hotzak ez diguzten loik hartzen, beti danik baldak da biltzaiden. Hotzak ez diguzten loik hartzen, mikrofono baten atzen.